hauta gaiari emongo dut zaguitza, bimini eta amabosteko maiatzeko udala uteskundetan EH Bildiko sorranda burua izango da itzi berri bai barriaga Eguerdion Eguerdion dan hori eta ezkerrik asko onintza Tamaina handiko erronka dugu bilbon baina Erronca, Orren, Neuríraco, Proyectua, Euskal Herria, Bildu. Bilbon, Aldaqueta, Bulchatzen, Arigara. Llevamos tejiendo Bilbo, estamos tejiendo Bilbo desde hace tiempo. Lleváis, vosotros y vosotras, desde vuestros pueblos, desde, desde los distintos movimientos sociales, lleváis mucho tiempo haciéndolo y así seguiremos, bajo dos premisas. Trabajaremos para garantizar todos los derechos para todas las personas y trabajaremos para acabar con el abismo. Cada vez mayor que existe entre el centro de la ciudad y los barrios de Bilbo. En estos cuatro largos años han pasado muchísimas cosas y en todas ellas, desde Euskal Herria Bildu, hemos trabajado precisamente en esos ejes: todos los derechos para todas las personas, acabar con la brecha, impulsar la participación ciudadana en todos los espacios, también en el municipal. Y cómo no, desde el primer día estuvimos trabajando para acabar. con los privilegios de la clase política, o casta, como parece que se le llama ahora. Lau urte hauetan, une latzak bizizan ditugu baitare, une gogorrak, irudietan, ikusi dugu, kukutza ere zutenekoa, eta nola astu inigo kabakaz hil zutenekoa. Euskal Herria Kideok sekula ez dugu ahaztuko, idi honetako udaletzeak inigo kabakazen familiari emandako tratua. Inoiz ez dugu ahastuko. Baina noski, ospatzeko une goangarriak, une soriontsuak ere bizi izan ditugu. Gogoan duzue, zarrikon, eraikin aizuten zentral termikoa, bizilagunekin batera, geldi lortu genuela sorionez. Eta baita ere, e, udaletzeko kuadro frankista huiek kentzea lortu genuenekoa diktadorea hil eta hogeita masortzi urte beranduago izan basen ere. Etxe bizitzaren arazoa arelatzagoa den honetan ere, lortu genuen udaletzeak bankuei beraien etxe bizitzak udaletzi bizitzen patrimoniora gehitzea. Baina dudarik ez dago, argi ilun hauen gainetik lan handia dugula datosen urteetarako. Bestelako bilbo bat lortu arte. Erritarron bilbo. La urte hauetan guk defendatu lugu guk Euskal Herria defendatu dugulako bestelako hiri eredu alde hiri eredu baten aldeko apustua. Herritarrak lehen etziko dituena iraunkortasun printzipioetan eraikia bertako kulturan oinarrituta eta inolako konplexurik gabe azkatasuna ardatz izango duena. Un proiektu ifrente Que queremos complementar y agrandar con todas vuestras aportaciones. Porque el proyecto Euskal Herria Bildu tiene en su base las necesidades de las personas que habitamos en esta ciudad, que las hay. Las necesidades, los problemas, las preocupaciones de los bilbainos y bilbainas en sus ilusiones y deseos. Por ello, estar tranquilos que no cesaremos en el empeño hasta conseguir otro Bilbao. Pero para alcanzar esta meta, es, por un lado, necesario, pero también imprescindible, que la ciudadanía nos constituyamos como motor del cambio y continuemos trabajando para alcanzar el poder, el poder popular y el poder institucional también. Y en ese camino, las próximas elecciones municipales de mayo serán un interesante reto que abordaremos desde Euskal Herria a Bildu con altura de miras y ambición, puesto que debemos entenderlas como un revulsivo para seguir impulsando el cambio y aunando fuerzas para avanzar, ahondar en otro modelo de ciudad, lejos del caduco y peligrosísimamente neoliberal que la derecha vasca ha generado estas últimas décadas. Modelo, lo hemos visto a lo largo de estos cuatro años, que privilegia a las grandes empresas, tenemos el ejemplo de Iberdrola, a las constructoras, a las inmobiliarias y a ciertas confesiones religiosas, lo hemos visto día a día. Pero modelo que, sin embargo, cierra la ventanilla de las ayudas sociales en septiembre por falta de fondos, porque falta de fondos le llaman. La sociedad reclama cambios estructurales en la política, otras maneras de trabajar y, sobre todo, transparencia. Y lo que tenemos claro nosotras es que, desde luego, estos cambios que la sociedad demanda no van a venir ni de lejos, ni de la mano de Aburto, ni de la mano de Alfonso Gil, ni de la mano que sitúe cualquiera del PP saliente de esa sede pagada con dinero negro. ¿Qué podemos esperar de gente que lleva 20 años en la política y que pertenece a un régimen que se tambalea? Nosotras, desde luego, lo tenemos claro. Este bloque, el bloque del PNV, del PP y del PSOE, es régimen, es caduco, es ruina y es pasado. Como pasado eran también esos cuadros franquistas que se negaban a retirar estos tres partidos. PNV, PSOE y PP son gestores, sí pero no gestores de lo público, sino gestores de la élite financiera. Y así lo hemos podido ver. Élite a la que estos tres partidos no dudaron en poner la alfombra roja el pasado 3 de marzo y tampoco dudaron en arrodillarse y ofrecerles sumisión y servicio, aunque eso suponga más pobreza, más recortes y más miseria para los bilbainos y bilbainas. BNVPP eta PSOEren blokearen hiri ereduak ondoa jondu. Kudeak eta onaren mitoa gainberandoa. Horren adibide dira alde batetik Bilbao, RIA 2000-aren egoera tamalgarria eta udaletzearen sorra. Eta sorpetze hau ez da torri behar Ron, Beharri, Zanei, Erantzutearen ondorioz, ez da gutxiago ere, sorpetze hau beraien laguntxoen interesak defendatzea gaitik etorri da. Hau da, lehen esan, lehen esan dakoa elite finantzieroen interesak defendatzaren ondorio izan da. Hori da, PNV, PP eta PSOE blokeko ustezko kudeatzaile honek egin dutena. Elite ekonomikoen interesak herritaren behar izanen aurretik jarri. Eta horri deitzen diote kudeak eta ona, horri deitzen diote kudeak eta ona. Baina argi eta garbi esan behar diogu alderdi popularra, alderdi sozialista eta EAJ-ko gizon emakumeoi hori ez da kudeaketa ona. Hori entxufismoa eta klientelismoa dira. Entxufismoa eta klientelismoa. Eta ze ondorio du horrek? Ba Bilbon ondorio larria. Blokeko politika neoliberalen eta antidemokratikoen eraginez langabezia tasak goia jo du Bilbon. Hogeita maika mila, zazpireu langabete ditugu. Eta berreuntagoita mazai pertsonek egunero kalean egiten dute lan. Iriaren erdigunea eta usoen arteko desorekak haundituz doaz urterik urte. Horiek dira, EAJ, PP eta PC kudeatzaiek bilbon garaturiko politiken emaitzak. Horiek eta ez beste batzuk. Beraz, bilbon aldaketa premiazkoa da eta ez Euskal Herria Bilduren kopela bat delako. Iriaren argazkiak berak exigitzen du ala izatean. Y viendo el vaivén, el vaivén de los nuevos nombres en la plancha electoral del PNV, alguien podría pensar que se avecinan cambios en la política municipal de Bilbao. Pero hasta ahora lo que conocemos de ellos es más de lo mismo. Desde luego, no parece que Aburto vaya a dar un giro en las formas de comprensión, planificación y gestión de Bilbao. No hay más que ver el de Saguisau que tiene plantado el Ambide. Y todo no ha dudado tampoco, además, Aburto, en recortar. En las ayudas a la conciliación familiar. El desaguisado de la ambide y las y el recorte en las ayudas sociales se han hecho para financiar un tren que no lleva a ninguna parte y que ahora quieren impulsar que llegue a Bilbo. Y nosotros lo que decimos, que lo que está claro es que todos son del mismo tren, los que vienen y los que se van. Por eso tendemos la mano a las izquierdas de Bilbo, a los sectores comprometidos que comparten con Escalería Bildu. La necesidad de desbancar. Desbancar las políticas caducas e interesadas del de bloque PNV, pc y PP. Desbancar para avanzar. Para avanzar en un bilbo social donde se garanticen todos los derechos para todas las personas. Lo contrario de lo que sucede a día de hoy. Eta orren Gusti garbi, Euskalería alternativa. Euskalería Vildudá aise frescoa. betik gorako aldaketak, denon artean egina eta pertsonen neurrirakoak. Beste bilbo bat, posible da, komentzituta gaude, ziur, zuek ere. Baina, bestelako bilbo hori lortze bidean garbi dugu. PNV, PC eta PP blokearen politika zaharkitu eta interesatu eksortutako idiau, idiau eraldatzeko, alternatiba ezkerretik joatea da. Hori da bidea, gu konbentzituta gaude, eta horren, horretan lan egin behar dugu datosen hilabeteetan. Eta bide horretan, elkarlanean urratzak ematera deitzen ditugu ezkerreko sektore konprometituak. Eta bai, gogotik egingo dugu lan. Biotz eta buru jardungo gara, amarka luzen poderioz, PNV, PP eta PSOEren lehialtasun osoarekin, bere neurrira egokitu nahi izan duen plaza, eskuindar eta kontserbadorari gaina hartzeko. Eta herritar guztiok toki izango dugun bilbo euntzeko. Horretarako hiru ardatz nagusiren baitan lan egingo dugu bereziki. Herritar guztiontzako hiri ereduan, arlo sozial eta ekonomikoan eta euskara eta euskal kulturaren bidez denei tokia egingo dien bilbo batean. Izan ere, gure lana ez da maiatzean amaituko noski. Gaur eta hemen hasiera ematen diogu hauteskunde prozesuari, baina honek guztiak segida izango du datosen la urtetan eta ondoren baita ere. Arnaz eta urratz luzeko konpromesua baita hemen gaudenon guztiona. Beraz, gaur gara, lan asko haukagu aurretik, guztiei animo zuekin kontatzen dugu eta ekin lanari. Gora Euskal Herria bildu! Gora! Gora Bilbo, Gorri, Berde eta Morea!